Palestinari buruz hizketan ekingo diogu beste egun batez noski baietz, ez dugulako ahaztuko zer gertatzen ari denen Gazan eta horrek zenolako eragina duen mundu mailan. Ikusten duzue, izozkia eskutan segiko ote du Bidenek giro honetan. Badirudi urduri xamar jartzen hasia dela, akaso giza eskubideen auzitegiak bide juridikoa zabaldu ez gero bat baina gehiago izango da estu eta larri? Let me be clear. We reject the ICC's application for arrest warrants against Israeli leaders. Etxe zurian baten batek kezkati ote da, giza eskubideen auzitegiko fiskalak bere helburuan lortuta gehiago izango ote dira zerrenda horretan daudenak argi du fiskalak edonola ere, ez duela bide errazik izango. Honek ere argi hitz egin baitu Bidenek bezalaxe, esana baitiote, argi ibil dadila. Giza eskubideen auzitegi hau ez dagoela eginda, ez etxe zurientzako, ez eta bere aliatuentzako, aurkarintzako baizik. And for thugs like Putin was what one senior leader told me. We don't do it like that. Gauzak honela, maiatzaren 28an Madrilen, Dublinen eta Oslon estatutzat aitortuko dute Palestina eta mendeku hartzen hasia da honezkero Israel ez pentsa eta hildako kopuruak gora segitzen du. Yeah, the people they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protests, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. Esango duzue zer gertatzen ote zegun rapa doinu hauekin, tira, zer nahi duzu esatea. Mezua behin eta berriz errepikatze honetan, egunetik egunera saiatzen gara zertxo baitek gehiago hornitzen. Ez da ahaztekoa mundu mailan bizi dugun egoera, geure belaunaldientzako behintzat gauza berria badela mundu gerraren antzekotasun gehiegi dauzkana. Supremazia zuria, apartheida eta okupazio gerra. Mendebaldea bera ere zatitzen ari den garaia. Garai irristakorrak, arriskutsuak eta eskuinmuturrak bere tokia egin nahi duen garai berezi eta aurrekari gabea behintzat gertuko historiari dagokionean. Egoera honetan, estatu aitortza izango du Palestinak, maiatzaren 28an izango da hori laster batean eta halaxe izango da bai Madrilen, bai Dublinen eta baita Oslon ere. Israelek edonola ere mendeku hartzea erabaki du honezkero aurre hartu dio honi guztiari eta basakeriarekin aurrera segitu du eta diplomatikoki neurriak eta mehatxuak lortu. Tira, bide honetan protestek segitzen dute mundu mailan, baita Euskal Herrian ere, eta hitzordu berri bat mahai gainean bada, ekainaren 8an izango da, eta 2 Euskal Metropolitan izango da hori. Bilbo Handian eta Iruñerrian. Palestinaren egoera ataka bizian dagoen garaiotan, 35.000 hildakotik gora goazen garaiotan, berriz ere manifestazioak izango dira, baina mundu mailako presioak bere horretan segitu arren, ez du ematen Israelgo gobernuak momentuz atzera egingo duenik genozidio basati honekin.
was it again? El Oh yeah, próximo fuck the martes, police. 28 de mayo, España aprobará en su Consejo de Ministros el reconocimiento al Estado de Palestina. But the people are in the streets, you can pay off metal, you can't pay off me. Politicians who serve by any means, APAC, Kufi, and all the companies. You see, we sell fear around the land of the free, but this generation here is about to cut the strings. You can ban TikTok, take us out the algorithm, but it's too late. We've seen the truth, we bear witness. Seen the rebel, Nos habría gustado que este reconocimiento se hubiera producido mucho antes y que para ello no hubiera tenido que ocurrir un genocidio televisado con más de 35.000 muertos como el que estamos presenciando en Palestina. Orain iragartzen den errekonozimendua simbolikoa, zoritxarrez ezin da esan palestinar estatu horrek lurralderik duenik eta bere agintaritzak gaur egun ez daude aitortzen palestinar gehienek. Berehalako zuetenarako deia egiten dugu baituak askatzeko eta laguntza humanitarioa sartzen. Este reconocimiento simbólico no va a servir para lo más importante, que es pararle los pies a Netanyahu y que termine el genocidio. תומכת בחמאס ובחיזבאללה ובפוטין ובמיליציות השיעיות נגד ישראל, אבל זה גם נגד צרפת. Eta kontuak ekomeri, Maialen Ferreira Gabon, esango dugu Palestinako auzia eta estatu aitortza horrek lehenagotik ere Euskal Herriari zuzenan dagokionean Espainiar estatuan hautsak gehiago harrotuko dituela. Erreakzio zenbait zuntzun ditugu, kasu honetan deigarria Euskal Ordezkaritzari dagokionean aho batez kasik babesa iniziatibari, baina guarra ere bai ez, Esteban Jaunari entzun digu kasik estatu aitortu bai, baina martxa honetan lurrik ez dutela izango palestinarrek? Kaixo, Gabon, bai, hala da ez, azkenean gehienek, bai neurri hau gure batzen dute, baina esan ez, berandu etorri dela, eta ia da naiz eta Espainiak eta beste herrialde batzuk onartu Palestina herri moduan. Orainik ez duela lurraldea eta suetenik ez dagoela, eta hori nire ustez da nagusiena hemen ez garrantzitsuena ze azkenean Pedro Sánchezek hitz egiten du gatazka horri irten bide bat eman nahi diola, eta egia da, behar bada horrelako neurriak hartzea bai Espainiako herrialde baten eta Europako beste herrialde batzutan oso garrantzitsua da, baina horrek ez dio Netanyahuri alto bat jarriko, ez? Eta hor dago azkenean hitzak ondo daude, baina ekintzak behar dira, eta bai Espainiatik eta baita beste herrialde potente edo potentzia diren beste herrialde batzutik gehiago espero dute palestinarrek, ez? Azkenean hildakoak egunero gehitzen ari dira eta masakrea eta genozidioa hor dago. Orduan, nik uste dut ez, ondo dagoela, pausua dela, baina askoz gehiago behar dela komunitate internazionalen partetik behintzat. Uste duzu giza eskubideen auzitegiak urrats ausartak eman ditzakela, ze presioa itzela du une honetan, etxe zuria bera aurrekaririk gabeko egoeran da auzitegia, etxe zuriko burua Biden bera nola atera den, esanaz, erabateko aurkakotasun hautela fiskalak egindako eskarian arira, aurrekaririk gabeko egoeran gaude zentzu horretan ere. Hori da, aurrekaririk gabeko egoera, baina orain da, bai Estatu Batuak eta baita beste herrialde boteretsuak, orain hartu behar dute parte eta jakin zer historiaren zer lekutan nahi duten egonez. Etorkizunean, Palestinari eta Israeleko genozidio ontari begiratzen dugunean ez, bazkenean, krimeneko gerrak eta izugarrizko krimenak egongo direla jakingo dugu, ez? Eta azkenean, Biden bera esaten duen moduan, ez? Gobernu progresista eta demokratikoa duela, eta baita ere, beste herrialde askok eta mandatario askok kontuan hartu beharko dute hori, eta azkenean jarri eta zelan Netanyahurekin bildu eta hau gelditu edo behintzat gehiago ez sustatu gerra bat, ez? Eta azkenean ez da la gerra, baizik eta genozidio bat palestinarren aurka.
helburua Netanyahurena da Palestina guztiarekin akabau eta Palestina suntsitu eta lortzen ari da, eta hori ikusten ari dugu prime time moduko telesail bat balitz bezala, ez? Azkenean oso latza da, ze azkenean ohitutzen ari gara krimen eta violentzia hau egunero kontsumitzen, eta hori ez da normala gure gizartean eta inongo gizarteetan. Eta zuzenen eragina du gainera, buru osasunean, kultur osasunean, halako egoerak behin eta berriz zuzenean ikusteak ondorio zuzenak ere izango dituelako, eta hori ere aztertu beharreko kontua izango da. Gauza hauei segida emanez, baina politika gintza, gertuagora ekarrita, irrikitan gaudela esan genezake Euskal Jendartea, zai dago noiz egingo ote den Araba Bizkaia eta Gipuzkoako Ganberako investidura. Honezkero hauteskundeak atzen utzita, Europar hauteskundeak ate joka, bat baina gehiagok ahaztuta izango ote du, hainbesteko matxaka eman digun hauteskunde kanpaina. Zenola aurrekus genezake kontua, ikusi dugu bozeramailetza aldaketa ere eskatu duela, EH Bilduk, bitartean Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialistak beste 4 aste iragarri dituzte hizketan segitzeko, baina bide honean omen dijoaz euren arteko hizketaldiak, bestetik lerroburuak ere ikusi ditugu egunotan, udazken arte ganbera martxa betan ere ez dugula ikusiko, zenolako udara ederra izango duten, ez? Geure euskal ordezkariek? Bai, hori da, azkenean, erabaki dute beste 4 aste bat gehiago euki euren negoziazientzarako, eta badakigu behintzat PSek orain arte izan duen pixu gehiago eskatuko duela, ez? Eta bai hasiera baten, bai handuzak hitz egin zuen Osakidetza eta osasungintzari buruz, eta saiatuko dela behintzat behar bada segurtasunaren saila eskatzen, eta nik uste hor dago gakoa, ez? Zer eskatu eta Alderdi Jeltzaleak zer eman. Hori alde batetik, eta gero EH Bildun ikusi dugu euren arteko, ez dut esango ikamikak, baina behintzat hor saltxa bai badago, ez? Azkenean naiz eta Nerea Kortajarena portabot bezala aurkeztu orain, esatea izango dela Pello Txandiano ere hor partaidetza bat, ez? Azkenean kolokan dago zer gertatzen den hor barruan, ez? Eta ez dago besterik egon zezain eta zer erabakitzen duten. Azkenean badakigu investidura ez pleno hau eta 20an izango dela, 22an eukiko dugu lehendakari bat, eta ea zer erabakitzen duten euren artean, baina bai pilpilian da negoziazioak. Lehendakari bat, segidan Bilbo handitik Maialen tokatzen zaizulako. Zenolako lerroburu zerrenda izan dugun gainerazken orduotan, Guggenheimeko zuzendari aldaketa, aurretik Euskaldunako zuzendari aldaketa ere iragarria zuen Eusko Alderdi Jeltzaleak, sare sozialetan halako gauza bitxi batzuk ere ikusi ditugu, ez ote duten saltxarik kasu honetan Jeltzaleek euren baitan, eta Urdaibairen auziaren berriz ere lehen lerrora, Guggenheimgo zuzendari aldaketa gatik soilik ez, Greenpeacek ere auzitara eramateko asmoa ere iragarri duelako, tira, zenolako saltxa maltxa, eta arilkatzen segita gainera, Gernikan segituko dugu, aurretiaz, sexu jazarpena eta bortxaketagatik salaketa bazuen basketeko entrenatzaileak, salaketa jarri dielako bere izen ona zikindu duten herritarrei, tartean onintzen beita bezalako hiritar ez ezagun bati. Eta honena gainera, ordu gutxitara, artxibatutako salaketa izan dela. Deigarria da, salatua, salatzaile, beste behin ere emakumeak susmagarri, eta halako salaketetako, ez dakit, zein erraza duten gizonezko askok emakumeen hitza zalantzan jartzeko, ez da? Bai, hori izan da bere helburua, ez niretako harritzekoa da, azkenean investigatuta dagoen supuesto edo ustezko erasotzaile bat eta kristoneko kasua dana eta bai Gernikan eta bai Bizkaian eta Espainia mailan entzun izan dana, ez? Azkenean, bortxatu du
bere ekipoko neska bat, adin txikikoa zanian, ez? Baina, bueno, Mario López saiatzen ari da, ez? Azkenean, bere figura biktima bat bezala presentatzen, eta bueno, eskerrak, ez? Epaiak, kasua artxibatu duela eta kasurik egin ez diola, ez? Baina azkenean saiatzen ari da eta ez bakarrik Gernikan, bere gizera, bueno, goraipatzen eta saiatzen da ez ikintzen. Azkenean bera, bueno, ez da bere burua, ez du lertzen txarto egin duena eta saiatzen ari da, beste, bueno, biktima dana eta beste beren alde egiten duten guztiei desprestigiatzen eta hori gezurra dela esan, ez? Saiatuko da, nik uste dut ez da izango bera egingo duen pausu bakarra kasu honetan, ez? Bera biktimatzat bere burua presentauko dau bai epaiketa ospatuko danian eta nik uste jarraituko da duela pertsona bera defendatzen ez duten pertsonen aurka jotzen, ez? Eta hor arazo bat dago, ze azkenean zer noraino helduko da biktimaren hitza desprestigiatzeko afera horrekin. Ez dakit, azkenean, bueno, ikusko dugu kondena heltzen baldin bada eta heltzen danian zer gertatuko da, gero. Edo nola ere praktikan, ustezko biktima esan nahi baldin bada ere, berriz ere biktima egiten duen egoera bat gertatzen dela, akaso berriz ere erasotzea ere badela ikertu daiteke kasu honetan, tira, justiziak eta halako ikerketa bidek urratsak ere emateke badituzte, ez dugu ahaztuko genero indarkeriaren ondorioz heldutako zigor edota kondena edota sistema penalak betetzen dituela hein handi batean Euskal Herriko kartzelak. Horri buruzko jardunaldiak izan dira, hori behintzat aztertzen aritu zarete, zure tartean izan zara Maialen. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean behintzat, ze erronka ditugu mahai gainean, datuak ikusi besterik ez dagoelako, genero indarkeriaren ondotik datozen salaketak eta aitortuko du gainera, bide judizialera heltzen diren salaketak zenbaitzuk bakarrik direla, alde batetik badago arazo sozial bat, eta horrekin batera hori kudeatzeko egun indarrean dagoen sistema juridiko eta penitentziarioa. Labur esan da ere, kokapen bat egingo diguzu, Maialen? Bai, bueno, atzo Bilbon ospatu ziren jardunaldi horietan, saiatu ziren, esaten ea espetxe zigorra saiestu nahian edo behintzat ekiditzeko beste terapia batzuk dauzen pertsona hauentzako edo violentzia matxistaren delituak dituzten pertsonentzat, eta egia da Euskadin bi programa da zela, ditzen da bat aldatuz eta bestiagakoa, eta bertan saiatzen dira pertsona horiekin delituak behin eta delituak onartutzat hartzen dituzten pertsona horiekin kartzela beharrean terapia batzuk egiten, ez? Baina adituek esaten dute eta hemen Mario Lópezen kasua baipatzekoa da pertsona horiek ez diela errudun sentitzen, ez? Eurak sentitzen dute ardura guztia emakumeena dela eta euren delitua ez dela existitzen, naiz eta epaiketa bat egon eta epaile bat delitua eta kondena bat jarri, ez? Eta hor dago, nik uste dut ez, egin behar dena, edo behintzat hor dago bidea, ez? Zer egin pertsona horiekin, eta zelan lortu pertsona horiek euren ardura eta euren errua onartzea, ez? Jakin ezin dala emakumeak maltratau, edo ezin dala horrelako violentzia jesarri, ez? Eta hor dago arazo bat, ze azkenean lapurtzen duen pertsona bat badaki lapurketa egitea txarto dagoena, baina behar bada bortxatu egin duen gizon bat edo bere emaztea jo duen gizon bat ez daki edo ez du onartzen, hori txarto dagoela. Eta hor, nik uste oraindik gizarte moduan asko daukogo egiteke. Eta hori ziurrenik zigorkode batekin eta espetxealdiekin ez da konponduko. Gauzak honela, misogineaz edota emakumeen aurkako indarkeriaz, emakumeak aspiratzeaz ari garen garaiotan, zenbat titular, zenbait gauza, zenbateko euri zaparra da Milei gora eta bera, batetik, tira, sare sozialetako erreferentziazko influencerrak ere arrisku bilakatzen ari dira, ez soilik presidente karguan egon daiteken baten batek emakumeen eskubideak errez asko goitik bereak arditzakelako, baizik eta
milaka jarraitzaile edukita, izugarrizko astakeriak botatzeko askatasun osoa duen jendea, emakumeak objektu eta aspiratzeko objektutzat hartuaz, bai, aitortuko dugu, flexio sorta hori, eginaz, coach lana egiten duen, aipatu nahi ez dugun influencer bati buruz ari gara, sare sozialetan, meme egintzan ere, nolabait biktima bada, baina kezkatzekoa da zer nolako arrakasta duten halako fenomenoek. Edukiri gabe, individualismo ez dakit basatienera garamatzatenak, Maialen, zerbait baduzu esateko? Bai, oso harrigarria dela, pertsona horrek sortu duen mugimendua, eta gazteen artean sortzen ari diren mugimendu, zuk esan duzu munduan, individualistak, azkenean, 1000 euristen aurkako diskurtsoak, pertsona lodien aurkako diskurtsoak edo eta emakumeen aurkako diskurtsoak, sare sozialetan behin eta berriz ikusten ari gara, eta hor dago, bizin modu modelo bat jarraitu nahi duten, bai gazte eta ez hain gazte, eta hor dago arazo solarria, kapitalismo basati eta individualismo horrek azkenean zer lortzen du, behar bada pertsona bat, lider hori, bai, aberatsa egingo da, baina beste guztiak ez azkenean gazte askok bere bidea jarraitu nahian, pobretu egin direla, bere familia alde batera utzi dutenak, eta bere lagunak ere, eta azkenean, ikusten dugu vulnerableak direla, eta pertsona hori aberazten da, pertsona vulnerable horien diruarekin, eta hor da salatzeko, eta ikusiko da, eta nik uste dut atarako dela, ez dakit estafa piramidal bat, baina atarako dira kondenak edo horren aurka, ze azkenean hau sektaren itxura osoa dauko. Orduan, ikusiko da, zer gertatuko den. Alaxe, ikusiko dugu, honezkero gainera nahi zen ezkero seriak ere badira, kriptomunduan egon daitezken iruzurrak, piramidalak ala ez izan tira, alakoetan ederki asko usaindu daiteke atzean dagoenak ez duela, gardentasun handirik eta usain ustela baduela, baina akaso, ora desesperatuan edota kultura maila basua edota bazteran egon den baten batek, errazen gainatzeko aukera edo arriskua izan dezakela. Maialen, mila esker, beste behin ere, astero bezala hemen izateagatik. Eskerrik asko analiziagatik. Eskerrik asko, Gabon, mila esker zuei. Proposamen batekin gatozkizue, akaso hasiron, entzun, Gaztelu plazako kioskoan txoko bat baduzue kolpez-kolpeko platoa jartzeko, azen nolako eskaintza, baina azen nolako polemika beste behin ere, aspergarriak izango lirateke San Ferminak bestela, ezta? Nola dago kontua, kontzertuen kontua nola dago, Joseba? Hori izango da, nik dakidana baino gehiago dakitelako. Ideologizatua ez dakit nola deitu daiteken pertsona edo talde bat. Eta tira, Alderdi Popularrak zera dio, gaztetxe bilakatuko duela Gaztelu plaza. Tira, gauza bat esango dizuegu, ikerketa lan egin dugu. Eta gaztetxe itxura ez genuke esango, abaniko zabala, estilo ezberdinak eta aitortuko dizuegu, Iruñeko Nafar eskaintza honekin harrituta geratu garela eta jakimina piztu zegula eta hortik kioskoan tokitxo bat eskatzeko eskaera zintzo, apal eta jatorra. Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirar de gatillo. Ahí vas por el chapean y vayarte antes diguna pean. No puedo pensar en nada más, día y noche sin poder parar. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoie. Voy con el guapo subido todos los días, y con un guapo subido
todos los días. En cuanto me lo pidas, elegimos flores y cubertería. Y aunque yo no quería hijas, contigo compartiría las mías. Si me inflas a porros también tendrías ese six-pack. Pero me flipa el chocolate y las patatas fritas. Oinarrizko ezein eskubideren alde arraun egiteko elkartu beharko gara laizte. Hoy empieza la revolución sexual. El amor no está en París. No es alquilar, el carro sí, pero oye papá, podría comprarme todo el rentacar. Se nota mi acento que vengo del sur, llevo media vida tirado por el hood. Aunque no haya medio sobra la actitud, la M en la frente parezco bubú. Esta es la historia que os voy a contar. Un talo de chistorra se me vino a antojar. Chocolatezkoa, aipa nahi dut nik. Horiek ginezkoa, zadebe katxurik. Asmatu behar dela noiz isildu eta noiz ez, eta denok daukagula azken batean zerbait esateko, baina asmatu behar da noiz esan, nola esan, eta hor dago joko hori bizkat. Zuk batzutan sentituzu kantua nolabait eta modu batez, eta personala da modu hori, eta nik esaten badizut eguzkia aipatzen badu disko batean, eta esatizu, ez, bau da, egun batean atean nintzela paseoan, eta eguzkia atea zitza, eta ja, baldintzatzen zu entzulea, pentsatzera nere eguzkian eta ez berean. Ulertzen da, igual, niretzako askoz importanteagoa da norberak ikusi duen eguzki hori, o imaginatzen duen eguzki hori. Orduan, letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezu batzudan argia da, mezu batzudan uste dut dela magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoa. Miarritzeko Atabal aretoa, ezagutzen duzue? Irudiotan ikusi berri duzuena, ez baduzu ezagutzen ez galdu aukerarik eta joan Lapurdi aldera bere hau ezagutzera. Gorka Urbizu ere bertatik igaro da eta han izan da Koldo Otamendi lankidea. Musika zuzenean saioan gaur gauean izango duzuelako. Gorka Urbizu, hasiera bat disko ezoiko berritzaile eta intimo horrekin. Zerrote du kontatzeko, lehenagotik platoan hemen izan genuen, baina ziur musikaz sakonago arituko dela Otamendirekin batera. Eta gu gaurko hasiera bat ez, bukaera bat, txiste txar batekin eman barren nion amaiera, gaurko aktualitate saio fidagarri honi, ez duzue ahaztuko hori, eta asteburua gainean dugula, tejoka, badakizue kolpez kolpe, lan talde osoa hemen izango dugula asteburu honetan, Nerea Kortajarena gonbidatu gainera, ez dira ez gauzak galdetzeko falta izango, eta astelenan berriz, egunero bezala hementxe, kolpez kolpe antenatikat horri zan beste bainare gabon pasaz. Ezagutzen dut leko sekretu bat, non deslilurak tokirikan ez duen. Koherente izan, sortutako pertsonaia